Gabon, kalakariok! Gaur kalakan, Euskal Herrian alzao dabilen gai bati helduko diogu. Nola nahiago dituzuen neska kontartzan? Toplesean ala bikinian? Koldo Goitia, Gabon! Bueno, ba, niri bikini polit bat, ba, gehiago gustatzen zait, eh? Gehien bat, ba, bikini azpian zer dagoen imaginatzea asko gustatzen zaidalako. Hori bai, toplesean badago norbait, ba, begiak ateratzen zaizkit, eh? Joseba Arregik zer dio? Hemen argi geratzen dena zera da, ez da oidatik kanpo utzi duzuela berriro ere, ba, baiu jantzi klasikoa, eta ni, ba, leoparda estampatuaren aldekoa izan naiz beti. Baina, Joseba, baiu jantzi hoiekin tripa zuri-zuri geratzen da? Eskartuko nizuke, Xavier, nire interbentzioa moztuko ez bazenu. Izan ere, hemen zure lana ez da oida moderatzea da, eta ez zure iritzia ematea. Bestalde, ba, gaur egun ondartzara umpiarekin joatea oso arriskutsua da. Hainbeste jende hain arropa gutxirekin ikusteak, ba, aurren burua nahastu egite baitu. Eta ez dezagun nahastu, ba, gaur egun aurrak datorren etorkizuneko, ba, biztanleak izango ditugula. Eta 20 urte barru martxonetan jarraitzen badugu. Ba, guztiok bilutxik bukatuko dugu eta hori barkatuko didazue, baino ezin da onartu. Marcos Zapiainek ze esanik izango du? Bueno, ni nudismoaren alde nago, ez? Zertarako erabili bikinia edo bainu jantzia narrutzik ibili bagaitezke. Eta gainera uretan sartzen zarenean, hori, sentsazio hori, hori oso ona da. Askatasun sentsazio hori, olatua barrabilen kontra lertzen den momentu hori, hori, barrabil dantza hori. Eskerrik asko, Marco Zapiain. Gurekin dugu nola ez, beti bezala Iñigo Agirre. Oska, puta bide, eurin batean kendu berkoa? Ah, eurin batean, tarima, flotantia neken min berkoa! Tarima, flotantea. Flotantia, bai. Earki, bueno, kalean, ibili alaiz. Bai, bai, bueno, gaur, anginakin etorren eizonea, eta ez dareko min pixkatekin, no. Gabon kalakariok, era guru txurtu guztiok, eta... Bolo-bolo ibili alaiz. Bolo-bolo ibili naiz, eta onaiz dokumentua, Xavier. Eskerrik asko, Iñigo Agirre, ikaragarria dokumentoa, berriz arte. Naizun arte, Xavier, aio, anginan pasatzen zaizkiten eta aio, gurru txurtu... Aio, bai, aio, Iñigo Agirre, aio! Eta etxean zer pentsatzen du, jenteak. Amaia Artetxe hor dugu, aurrera, Amaia. Gabon, Xavi, gure ikusleek mezuak bidali dituzte eta hona hemen zer dioten. 160 toplesaren alde daude, 130 bikiniaren aldeko, eta 110 leopardo bainu jantziei zu emango liekela. Eskerrik asko, Amaia Artetxe. Hauxe izan da guztia gaurko kalakan, datorren astean ere izango dugu beste gai mamitxuren bat. Izan untxa!